Ordu bi alarden gutxietan, azaroaren zazpian, pinpita panpakaino nazuak, Irunen ta Hondarribian. Zerrote ziran hainbeste soinu, altxatu ginen abian, hobeto xiago entzuteko, itxasertzera joan ginen. Bi Andrek Leiotik Anparrez beriala, Madrid hartu zalako soinuak zirala. Oik uste zuten zala Madriden sartzia, kanpantorrera joan ta eskilak jotzia. Oik uste zuten zala Madriden sartzia, kanpantorrera joan ta eskilak jotzia. Nik buruari dardarreginta, hau esan nuen aurrena, gezurra zala soinu hauekin itxura egiten zutena. Bizkai aldetik gure anaiak mugitzen hasi zirala, haien aurkako jendia bildu, oizala behar zuena. Nik esan da bezala urrengo goizian, Irun da Hondarrabitik zenbat joan zian. Oik uste zuten zala Madriden sartzia, kanpantorrera joan ta eskilak jotzia. Oik uste zuten zala Madriden sartzia, kanpantorrera joan ta eskilak jotzia. Atabalakin tanborra juaz, gizon bat deika atera, irakurririk herriai deitzen alkate jaunan papera. Seietan musika soinuakin guazen guztiok dantzara, Mondragoi ere guria data, gizona zerrari zera.